Bai, Amaia, bigarren galdera. Gaztea zara, emakumea zara, kirolaria zara ere bai. Ez dezu uste lehen sektoreak eta landa eremuak behar duela ez dakit, bizio berri bat, bai, gizartearekin eta ekonomia berarekin erlazionatzeko? Bai, lehen sektoria ezin da urrundu realidadetik ez, azkanean momentu bakoitzari egokitu egin behar dabe bai sektoria. Esan behar da, gure esplotazioek guztiategizeak, territorioko guztiategizeak familiarrak dirazela, hau da, tamaina txikikoak dirazela. Gagoz mundu globalizatu baten, orduan kompetitibidade handiza dago, eta gure esplotazioak aukeria daukebe bai, euren tamainoak aldotzen mon aukeria, esplotazio desberdinak kombinateko, edo modernizaziorako, edo digitalizaziorako, badauko ze bere aukerak, ez? Bere nitxo desberdinak alditzuz aurkitzu. Eta, bai esan behar da, gizartearekiko, nik uste dut gu kontsumitzaile modura konturatu behar garila gure baserritzarrak dauken produktuak dirazela kalidade ezin hobekoak, gainera badakigu nondik datozen, gure baserritzarrak askotan produktua badakigu ze baserritxik datorren. Kilometro zero produktua da. Eta esan dute modura esplotazio txikinak, handizen aurrian, askotan, ez daukelako bentaja handirik, orduan kontsumitzailea daukagu tresna hori, guk aukeratu behar dugu, zer erosi. Hainbat gauza daukagu, hainbat abaniko handi bat dago aukeratzeko. Zergaitik ez aukeratu gure alboko baserritarrak kalidade ezin hobekoa eta konfiantza osokoa dana, ez? Da gero ez dugu ahaztu behar, baserritzarrak ez da bakarrik produktuak ekoizten da dela. Baserritzarrak beste funtzio importante badauke. Landa eremua mantentzen laguntzen dabe. Bizi hori mantentzen dabe, eta aparte biodibertsitatea bai mantentzen laguntzen dabe. Gure basuak, gure mendiak, joaten gari mendirat ikusten dugunean mendiza ondo ez da holandalako, kasualidadez. Hor, abere batzuk dago zelako, lantzen dalako hori lurra, eta bar. Orduan, hori aspektua edo hori alderdiza ezin dugu, baserritzarraz lotuta doiana da. Orduan, hori azpimarragarria da, baserritzarrak oso importanteak dira, COVID gara izan ikusi dugu, guri alimentoz gauza oinarrizia basikoa dana hori helarazi gaitzue, hori abasteziru gaitzue, hori emon gaitzue, eta hor egon zirian, esaten da modura, al pie del cañón, eurak izan zirian. Mugak zarratu zirinean eta eurak izan zirian guri alimentazio emoduzkoenak, eta gainera kalidade ezin hobekoak. Orduan, hori oso garrantzitsua da, bai. Eskerrik asko, Amaia.